Esaten ari nintzen hori ez, bigarren atal hontan hainbat praktika, komunitatean ematen hainbat praktika hon azalduko dituztela, gonbidatuek, Iraitz Pazos aurkezten ari nintzen, bera Pasaiako zinegotzia da, eta Pasaia badia aktiboa estrategia azalduko digu. Atzoko hitzaldian unaiek zertzelatxo bat eman zuen orientazio zerbitzuen inguruan, eta gaur pixkat iraitze pixkat gehiago sakonduko du bere herrian ematen den horren inguruan. Bigarrenekoz Iratxe Lasa daukagu, bera Markina Semengo alkatea da, eta berak bi praktika hon azalduko dizkigu batetik, eskola kirola ereduaren praktika, eta beste aldetik, prozesu parte hartzaile baten bitartez, plazaren birrantolaketan nola lortu duten parke biosasungarri bat sartzea txikitza, eta horren inguruan ere sakonduko du pixka bat. Eta amaitzeko Naomi jason dakagu, erizaina da bera, doluan eta zainketa aringarrietan aditua, eta berak azalduko digu ingurune errukitxoen inguruko praktika. Beraz, esandako ordenean hartuko ez dute hitza, bakoitzak 20 minutu izango ditu, eta besterik gabe zuena da hitza, eta eskerrik asko hiruei. Bale, mila esker, eta egun guztiei, eta lehenik eta behin, mila esker gonbidatzeagatik. Eta bai hasi nahiko nukela esaten, justu baina Iratxekin komentatzen nula, ezta? Bagabiltzala gure egunerokoan murgilduta, eta askotan ez gara da kontziente gure herrian, gure txikitasunetik, gure xumetasunetik, agian garatzen ari garela harako eredu, eredugarria, baina behintzat inspiratzaia beste herri batzuentzat, eta egia esan, gaur ona etortzea, eta zuen aurrian jarri eta eredua esplikatzea, guretzat ere izan dela alako erronka bat, ez da, guretzat bikotasunez egiten duen hau, besteia azaltzeko batzutan ere, ez dakit nola, komerik izate ditugu, nahiko interiorizatu daukagu horrela egiten dugulako. Orduan, nahi gaur tokatu zait, Pasaia badia aktiboaren estrategia zuei azaltzea, eta hasiko naiz pixkat, Pasaia deskribatzen, ze honek gero lagunduko du, gerora ulertzen pixkat ere kirol estrategia nola garatzen den. Pasaia herri kosteroa da, 4 barrutitan antolatzen da, zegotzen ez duzuten ontzat, eta nola baita esan genezake 3 nukleo urbano bere izitu dauzkala, portua badia, erdibitzen dituelako nukleoiek. Orduan, Pasaiak badu gabezi estruktural bat nola baita esatarren, askotan gure ekipamenduak, eta ez naiz bakarrikari kirol eta jarduera fizikoko ekipamenduetaz, territorioan, lurraldean banatuta dauzkagula, eta askotan inkluso duplikatu, triplikatu eta kuadriplikatu egin behar ditugula barrutien beharrei egokitzeko. Orduan, Pasaia badia aktiboa estrategia hau abiatzen da nolabait identifikatzetik zer dan herrian duguna eta zer egin dezakegun herrian dugun horrekin. Orduan, zer da Pasaia badia aktiboa? Bereziki eta oinarrian dagoena da bizitza aktiboa sustatzea, herritarren bizitza aktiboa sustatzea, aktibazioa bultzatzea, eta bereziki sedentarismoari aurre egitea. Badala gaur egun daukagun, beste hainbat gaitzen artean, gaitz haundi eta potente bat. Eta hori nola egiten dugu gure kasuan? Jarduera fisikoa bultzatzen. Eta hemen bai bereizketa egiten dugu, jarduera fisikoa eta ez kirola. Zergatik? Jarduera fisikoak ez duelako behar alako espezializaziorik, ez du behar alako tresneriarik, baizik eta da herritarrak aktibatzea, eta herritarrak ohitura aktibo eta osasungarri horietara bultzatzea. Beraz, osasuna ongizatea eta ohitura osasungarriak bultzatzen ditugu, eta batez ere, eta guretzat funtsezkoa eta oinarrizkoa dena da, tokiko sarea eta tokiko eragileak ere aktibazio horren parte izan daitezen lan egiten dugula, eta askotan ikusiko duzu eta niri ere aterako zein modu naturalan, kirol orientazio zerbitzu bazari naizela, baina gure kasuan eta gukala ulertzen dugu zerbitzu batetik haratago doa, eta naiz eta izenak zerbitzu hitza izan, guretzat da dinamizazioa eta batez ere udaletik sustatzen den praktika aktibo bat, gure tokiko sare hori aktibatu eta dinamizatzeko. Beraz, esan bezala, helburu nagusia da bizitza aktiboa sustatzea eta sedentarismoari aurre egitea, ohitura osasungarrietan herritarrak heztea eta ohitura osasungarri horiek ere herritarren artean zabaltzea, eta batez ere gure egunerokoan eta komunitatean ohitura horiek txertatzea. Orduan, aipatu dut estrategia. Estrategia da, nolabait, aterki orokorra eta helburu orokorra. Baina gero estrategia horren barruan badugu kirol orientazio zerbitzua. Gaur egun, 2 pertsonek, 2 langilek osatzen dutena. Kirol orientazio zerbitzu hori, eta hemen agertzen diran helburu eta azpihelburu horietatik haratago esan dudan bezala, arduratzen da dinamizatzeaz. Arduratzen da tokiko sarea eratu, tokiko sarea saretu,
eta tokiko sare horren aktibazio eta dinamizazioaz. Nondik abiatzen da orientazio zerbitzua? 2010an eta hortik aurrera hasi zen nolabait, Gipuzkoako lurralde historikoan lantzen, ezin genula ulertu kirola, edo jarduera fisikoa orain arte ulertzen genuen bezala, kiroldegi bat irekitzen genula, ez dakit gure herrietan zenbat kiroldegi eta zenbat kirolaiteko toki dauzkagun, eta erabiltzaileak badoazara modu pertsonalean, jarduera fisikoa ala kirola praktikatzen dute bakoitzaren gaitasunen arabera, eta etxera joaten dira, eta horren sarbidea ere askotan mugatuta egoten da, batzuek ordaindu dezaketelako, eta besteek sarbidea mugatuagoa dutelako. Orduan, hor nolabait garatu zen hausnarketa zen, eta batez ere, eta honek lotura egiten du osasunaren prebentzioakin eta bizitza aktibakin, hausnarketa zen, bilatu hartzala beste modu bat, nolabait herritarrak aktibatzeko eta bultzatzeko ohitura osasungarri batzuk izatera. Orduan, estrategia guzti horretan parte hartu zuten bai aldundiak, udalek, batez ere kirol teknikariek, eta baita ere lehen arretako mediku eta erizainek, ikastetxek gure kasuan, herriko gizarte zerbitzuak edo gizarte ekintza sailak eta elkarteak. Orduan, mix guzti horretan, Pasaian sortu genuen tokiko sarea deritzeguna, dela Pasaia badia aktiboa eta pixkat estrategiaren parte diren eragile sare hori. Orduan, estrategia hori esan bezala udalak dinamizatzen du eta hor agentetako bat udala bera da, bere kirol orientatzaileen bidez, baina tokiko sare horretan badaude herriko osasun zentroak, lehen arretako bereziki erizainak eta medikuak, badaude ikastetxeak soinketako irakasleen bidez, badaude herriko gizarte zerbitzuak, eta gero daude elkarteak edo tokiko eragileen sarea. Batez ere eta aktiboenak kasu honetan herriko jubilatu elkarteak dira, baina ez dira bakarrak. Orduan, nola funtzionatzen duen gure kirol orientazio zerbitzuak? Bi atal ditu nagusiak. Bata da derivazioa, eta bestea da autoderivazioa. Autoderivaziotik hasiko naiz zerrexena delako dela, ni erabiltzaile potentzial bat naiz, nire etxean nago, jarduera fisikoa praktikatu nahi dut, ez dakit nola egiten den, ez du sekula praktikatu edo praktikatzen nuen, baina behar dut beste alako aholkularitza edo laguntza bat. Orduan badago, kirol orientatzailearekin harremanetan jartzea, eta hau da, segurazki gure herrietan oso ohikoa den eredua eta denok ezagutzen duguna, badagoela orientatzaile bat, kiroldegian, eta baduzu berari galdetzea, eta zure ekintza plan pertsonalizatu egiten dizu, eta listo, saretik ateratzen zara, eta ja, zure kabuz aritzen zara. Baina gero, badago gure kasuan, derivazioa edo, ez dakit atzo hontaz hitz egin otezan, baina kirol errezeta deitzen diogun hori. Orduan, Pasaiaren kasuan, gure kirol orientatzaileek oso harreman estua dute lehen arretako osasun sare guzti horrekin, eta bertatik badugu lehen arretarekin egin dugun lanketa horretan derivazio nolabait sistema bat. Orduan, batez ere funtzionatzen duela gaixo kronikoekin edo pertsona helduekin. Zuzua zura ambulategia, erizaina o medikoan gana, eta erizain edo mediko horrek medikamendu bat errezetatu beharrean detektatzen du bazarela jarduera fisikoa egiteko erabiltzaile potentzial bat. Orduan kasu horretan, medikoak ala erizainak egiten du baimena eskatzen dio lehenik eta behin erabiltzaileari, eta egiten du harremana gure kirol orientatzailearekin, edo jartzen du harremanean erabiltzaile potentziala eta kirol orientatzailea. Orduan, lehenik egiten duena gure kirol orientatzaileak da, galdetegi bat egiten dio erabiltzaileari, eta galdetegi horren baitan detektatzen ditu, izan ditzakeen gaitasun fisikoak edo zauzkanak, baina ez hori bakarri baizik eta saiatzen da egiten analisi integra bat bere egoera sozioekonomikoarena, eta ez dela bakarri zentatzen osasun fisikoaren parametroetan, eta horren baitan egiten zaio proposamen pertsonalizatu bat. Proposamen horretan beti lehenesten dugu talde lanketa batean integratzea, eta gero azalduko dut hori zergatik. Baina kasu berezietan, gaixo kronikoen kasuan bereziki, baita ere, egiten ditugu halako jarduera plan pertsonalizatuak kasu guztietan erabiltzaileek ezin dutelako talde dinamika batean parte hartu. Orduan, hemen agertzen dira identifikazioa, bideraketa, ebaluazioa, plangintza eta gero batez ere jarraipena. Eta guretzat oso funtsezkoa da jarraipena atal hori, ze jarraipen horrek egiten duena da lehen aipatu dudan tokiko sare hori elkarrelikatu. Nahi dut guk bilatzen duguna da gure herritar sedentario edo inaktibo horiek identifikatu eta gure tokiko sarean buka dezatela, alegia. Kirol orientazio zerbitzuaren aholkularitza eta laguntza aparte gero buka dezatela herriko elkarte batean, herriko dinamika batean, eta inkluso udalak sustatutako dinamika aktibo batean.
Orduan, bueno, hau Xabi da, gure kirol orientatzailea. Eta kirol orientazio zerbitzua sortzearekin batera, bai, udalak bilatu zuela edo bilatu genuela pertsona erreferente bat izatea eta pertsona referentzial bat eukitzea, batez ere jende helduarentzat. Eta hau oso importantea da, ze jende helduak ez du kirol orientatzaileaz hitz egiten du Xabiren inguruan. Eta denak Xabirekin doaz eta Xabirekin egiten dute eta Xabiri deitzen diote. Eta hau bai izan zela guretzat inflexio puntu handi bat, moain Xabi eta Sara dira, hau zarra da, baina bai izan zela importantea, beraiek nola bait, eta batez ere pertsona alduekin eta gaixo kronikoekin baduketelako halako harreman afektibo, gertuko bat, eta batez ere askotan badago, eta denok izaten dugu ez, lehenengo eguna gimnasio batera sartzen zara, eta ez duzu, zer dago, nola egiten da kirola, ez da? Eta Xabik laguntzen die, lehenengo barrera hori gainditzen, eta aktibazio prozesu horretan bide lagun oso klabea da. Orduan, lehen aipatu ditut eragileak eta tokiko sarea. Esan bezala, gure kasuan osatzen dute osakidetzak, gizarte zerbitzuak, eskolak, kirolguneak eta udalak. Eta gero badugu aparteko estelanketa bat ikastetxeekin. Gizarte zerbitzuak dio danean ez da bakarrik udaleko gizarte zerbitzuak, baizik eta hemen ere badaude gizarte zerbitzuekin lotura duten tokiko eragileak. Basaterako esklusio larrialdian dauden pertsonen egoitzako zuzendaria, badugu ere beste rekurso bat Pasaian esklusio egoera larrian dauden emakumeentzat, badugu garagune bat ere ezaitasun mentala duten pertsonentzat, rekurso guzti horiek ere parte hartzen dute tokiko sare honetan, eta saiatzen gara guztiak integratzen, bai udalak eskaintzen duen nolabait oferta edo aktibaziorako proposamen horretan, edota saiatzen gara ere herriko elkarteetan, kirol elkarteetan txertatzen. Eta ikastetxeekin, eta enaiz gehi luzatuko zegero eskola kirola hitz egingo dugu, bereziki eskola kirolaren lanketan zentratzen gara, eta baditugu halako mai, intersektorialak, lanketa ezberdinek jarraipena egiteko, eta unean ere eskaintzen dugun hori egokitzeko. Bideotxo bat jarriko izuet, 4 minutu inguruko ez da oso luzea, pixkat, nire ustez laguntzen dulako ulertzen kirol orientazio zerbitzuaren funtzioa zein dan, eta pixka bat kirol orientazio zerbitzu horrek zer eskaintzen dio gure kasuan herriari eta herritarrei. Proiektu hau horren helburu nagusia da Pasaiako ahalik eta jende gehien aktibatzea. Hori da gure helburu nagusia, berdin du ze adin, berdin du ze barruti, bide ezberdina dazkau. Bat izango zen ambulategia eta beste bat autoderibazio, hori dira bi bide nagusienak. Ambulategietatik dakau lana harreman estu bat osakidetzarekin, eta orduan medikuak deribatzen dute erabiltzailea neri, eta nerekin jartzen dira kontaktua lehen zita horretan. Osakidetzaren bidez, jarri ziren kontaktuak, esanez, proiektu hau zentru honetan aurrera eramana izutela, orduan udararen aurretik bilera bat egin genuen, osasuneko langilei esplikatzeko zertan datzan, zer egiten duen, zertarako den, nola erabili daiteken. Eta orduan medikuak deribatzen dute erabiltzailea neri, eta nerekin jartzen dira kontaktua lehen zita horretan. Hor pixkat behaien patologiak eta behaien beharrak eta nahiak ikusten ditut, eta hurrengo asterako usten dugu beste zita bat. Hor janik materiala ematen diet, nire planifikazio bat edo dena delako bat ematen diet, eta gero jarraipen bat egiten dugu hilabetero edo 2 hilabetero. Pues le conozco a través de la médica nuestra, que bueno, que en mi caso la enfermedad que se me diagnosticó fue un Parkinson, que bueno, aunque sea leve, es una enfermedad neurológica que siempre va a estar ahí. Pues nada, quedamos un día Xabi y yo, le expliqué el problema, él hizo sus consultas y sus cosas, me hizo un plan de trabajo y aquí estamos. Gure kasuan, guko momentu honetan, pazienteren bat aurkitzen dugunean, gehiagin mugitzen ez dena, edo kirolik egiten ez duena, edo aktibitate fisikoaren inguruan flojo dabilena, orain daukagu aukera, orain arte guk egiten genuen lan hau, pixkat indartzeko, ez? Guk egiten duguna da, pertsona hori konsultak detektatzen dugunean, egiten dugu kirol errezeta bat. Orain arte beti errezatu izan dugu medikamentuak eta lakoa esak egiten dugu, orain egiten duguna da
kirola ere, aktivitate fisikoa ere errestatu. Zerbitzu honen alderik beresigarriena edo positiboena zein da? Guk amoldatzen gehala pertsonari. Pertsona honek aktibitatearen bat egin nahi badu, jarduera bat burutu nahi badu, jende gehiagorekin, kirol elkarteak edo aktibitate grupalak pilatzen dizkiogu. Beak bere kabuz nahi badu egin, beak bakarri nahi badu egin rutina bat, egin dezakegu deribazio bat kiroldegira bere kabuz egiteko, eta beste aukera bat daiteke, beak nahi duela egin aktibitate bat edo jardura bat, baina ez ditu nahi kirol instalakuntzak erabili. Orduan zer egiten dugu, hemengo bidegorriak, hemengo paseoak, makina biosasungarriak erabiltzen ditugu. Aktibitate fisikoa beti mugitzea, beti da onuragarria pazientearen osasunerako. Gertatzen da, paziente bakoitzak bere situazioak dauzkala, jende guztiak ezin du berdin egin, batek maratoiak horri gaiten ditu, eta beste batek egiten diona da bere etxeari buelta eman. Orduan, adibidez hemen Pasaian bertan, aukera asko daude kirola egiteko garaian. Orduan, guretzako oso interesgarria da norbaitek abaniko guzti hori esplikatzea paziente bati. Kirola egitea azkenean da, pixkat mantentzen gaituena ondo, osasuntsu, eta edonorentzat, edozein adinetan, edozein momentutan onuragarria da. O sea, nos tenemos que mover. Entonces nos tenemos que mover porque si no nuestro cuerpo protesta y no es bueno. Entonces yo les animaría primero que conozcan la iniciativa del ayuntamiento. Es solamente ya el ir a andar un poquito y utilizar tu cuerpo y moverlo ya es beneficioso. Egia da, ohitura sedentarioa oso erresa dela, eta horrek gerora galera fisiko batzuk ekarriko ditu, eta gure nahia da ohitura horiek haustea, eta ohitura osasuntsuago batzuk ezartzea norbanakoan. Nahiko nuke, ireki, nire telefonoa herrian zehar dago, nire e-maila ere, seguro mundu guztia lagundu dezaketela. Ikusiko zutela pena merezi duela izerdi pixka botatzea. Hoi pixkat zerbitzuaren azalpena eta gero bukatzearen eta pixkat lurreratzearen, estrategia guzti hau nola gauzatzen den ja praktikan. Nahi dut, pixkat bere garaian egin genuen diagnostiko horretatik, identifikatu ziren herrian dauden aukera ezberdinak, eta ez bakarrik herrian, baizik eta eskualdean, eta eskualdean egon daitezkeen elementu ezberdinak kirola praktikatzeko kirol egune batera sartu gabe, eta badauzkagu nolabait, gure eskaintza daukagu 4 bloke nagusitan banatuta. Batetik adingabeak, bestetik helduak, gero ere badugu atal berezitu bat emakumeentzat, eta gero, inor ofenditu gabe, adinekoak edo helduak plus, ez dakit nola esan. Orduan, aurre eta adingaben kasuan bereziki eskola kirolako programak dira, jolasezi eta kirolan hitza, eta batez ere aurten aritu gara oso sakonkilantzen eskola kirola egokitua, eta batez ere eskola kirolerako sarbidea bermatzeko ere udalak diru laguntza lerro berezi bat atera du, inoratzean geldi ez adin eta denek eduki dezaten eskola kirola praktikatzeko aukera, eta nolait kota zeroko sistema bat ere bultzatzen ari gara familia zaurgarriei laguntzeko. Gero adigengaben kasuan badugu eta hau bai sakondu nahiko nuke pixka gehiago, Pasaia Kirol Badia kluba, eta hau, Oiartzunarrak hemen daude, baina uste dut eskualdean lehenengo elkartea dala sustatzen duena nerabentzat, kirol programa ez lehiakorra. Alegia, hau da, klub bat, kirolan hitzeko klub bat, astean 4 egunez elkartzen dira Pasaiako eta eskualdeko hainbat nerabe, talde bat osatzen dute, eta honen helburua da kirol disiplina ezberdinak probatzea. Ez dute lehiaketarik, asteburutan ez dute partidurik, eta egiten dutena da, unean une, probatu, gure inguruan, gure eskualdean mereziki, dauden kirol disiplina ezberdinak, badagolako ez da hor, nerabe adin horretan, beti, baskon tendentzia da, ni futbolera noa eta kriston futbol talde ditu, gure kasuan Pasaien ere danak, arraunea, ez badaude kirol gehiago, eta honek bultzatzen duena da, nolabait, saretze hori gazteen artean, barruti eta eskualdeko herri ezberdinetako gazteen artean, talde kohesioa, aisialdiko aktiboa eta kolektiboa, motivazioa, baina bereziki ez lehiakortasun hori eta norberak egin dezala bere bidea, nahi duen kirol disiplina aukeratzeko, edo ez aukeratzeko, eta unean tokatzen zaiona praktikatzeko. Gero, gazteentzat, nerabe eta heldu tarte horretarako, badugu beraien eskaera batetik abiatutako eskaintza bat, dela CrossFit Ibaiondo, iten da Antxoko frontoian eta CrossFit antzeko gauza, baino CrossFit deitzen diogu. Orduan, entrenamendu da potentea, da funtzionala,
batez ere resistentzia eta muskulatura eta barrantzeko, baina ez horretarako bakarrik, baizik eta, esan bezala, nerabe eta gaztaro artean dauden gazte horiek eskaintzen dira espazio bat sozializatzeko, elkarrekin egoteko, eta noski zerdia botatzeko. Talen aipatu dut, emakumentzatera baditugu programa bereziak, ama fit izan daiteke horietako bat, bereziki haurdunaldian zehar eta haurdunaldiaren ondoren emakumei aholkularitza eta jarduera fisikoa praktikatzen jarrai dezaten gakoak eta rekuperazioan ere laguntzeko ematen dien aholkularitza litzateke. Eta gero baditugu beste bi talde, nolabait hauek ere, herri eragileen aktibaziotik eta eskaretatik sortu ziranak. Gaur egun nahiko, bakizu eragiekin ere batzutan pikoak eta abagunak egoten dira, orduan emakume korrikalarien taldea eta emakume palisten taldea. Nolabait hau sortu zen, zeudelako herrian bi lehiaketa bat korrika itakin lotuta eta bestea jaietako pala txapelketakin lotuta eta emakumeen presentzia oso txikia zen, baina zeuden emakume batzuk trebatu nahi zutenak eta lehiaketa horietan ere parte hartu nahi zutenak. Orduan hemen udalak kirol orientazio zerbitzuaren bidez egin zuena izan zen, horretarako oinarriak ezarri, beti ere euren autonomia sustatuz, baina behar zuten bultzada txiki horretan, lehenengo urratsa emateko bultzada txiki horretan lagunduz, eta batez ere kirol orientatzailearen funtzioa hor izan zen, bultzada hori ematea eta kirol praktika horiek ere modu egokian praktikatzen laguntzeko aholkularitza ematea. Eta azkenik eta guretzat ere bada potentea da adinentzako programak. Adinentzako programetan jarduera fisikoa praktikatzeaz gain, arreta oso handia eta berezia jartzen diogu bakardadeari aurre egiteko estrategiari eta bakardade zautatuari aurre egiteko estrategiari. Eta bilatzen duguna da bizikalidadea hobetzea, baino eraberan ere pertsonalduen arteko sareak sortu eta indartzea. Eta honen adibiderik adierazgarriena da, egunen batian emakume edo gizon helduren bat programa batera faltatzen denean, bestak arduratzen direla, jonun egongo da, deitu egiten diote, etxera joaten dira, eta hori azkenan guri klabe positiboan aportatzen diguna guzti horrek, ze sortzen da alako, Juanita ez datorri, zerbait gertatuko zitzaion, guazen ikusta, guazen bere bila, animatuko dugu etortzera. Eta hori da finean programa honek daukan helburua. Hor, bukatzeko baditugu hainbat programa ezberdin, batzuntzat ezaguna tipitapa 4.0 edo hor batez ere jubilatu elkarteekin sustatzen da, gure kasuan badiari buelta ematen dion ibilaldi batzuk, baina esan bezala ibilaldi bitartean kirola, jarduera fisika egiten ari dira, baina batez ere bultzatzen dena da sare hori eratzea, euren arteko harremanak, triste zauden egunean zure penak eta zure komunia kontatu alizatea, pozik zaudenean ere zure alaitasun hori partekatzea, eta bitartean jarduera fisikoa praktikatzen noski. Saioek dinamizatuak izaten dira kirol orientatzaileen bidez, baina gero ere bultzatzen dugu, nolabait, jubilatu elkarteen eta bertan parte hartzen dutenen autonomia. Alegia, kirol orientatzaileak parte hartzen du bakarrik ikusten denean, hilabete honetan kosta egiten ari da kalera irtetea, badirudi ez dela ateratzen taldea, orduan berriro, pixka xaxatzera joaten da, baina bestela sustatzen dugu euren autonomia, eta gero bukatzeko baditugu dana da fit, asifit, heldufit eta parkfit. Diala, asifit, jarduera fisikoa sekula praktikatu ez duten pertsona helduentzat, eta pixkanaka jarduera fisikori praktikatzen trebatzeko aholkularitza bat. Heldufit litzatekela pertsona helduei begirako jarduera fisikoa praktikatzeko, taldean jarduera fisikoa praktikatzeko zerbitzu bat, eta batez ere 5 patologia hartzen ditu oinarri, obesitatea, artrosia, hipertentsioa, diabetesa, eta orekaren galera, diala zartzaroan zehar ematen diren nagusinetakoak, eta gero daukagu parkfit, parke osasungarriekin lotuta, astean behin, kirol orientatzailea, joaten dela herrian dugun ez da bakarra, baina kasu honetan parke osasungarri batera, eta erakusten die bertaratzen diren erabiltzaileei parke hori erabiltzen. Askotan gertatzen zaigu, eta gure kasuan baditugu okerrezpanago buruz egin 3 parke osasungarri herrian zehar, eta askotan, udalak jarri egiten ditu, baina gero ez dira erabiltzen. Orduan, nolabait guk hemen bultzatzen duguna estrategia bat, erabiltzaileak bertara erakartzeko, eta kirolgune batean sartu gabe kalean ere jarduera fisiko hori praktikatu eta modu egokian praktikatzeko. Eta azkenik, eta hau azkena da, aldundiarekin garatu duguna da etxean bizi proiektua, eta hemen pixkat bai egiten dugula lotura gizarte ekintzako saiarekin, beste guztietan ere, ze derivazio asko ere gizarte ekintza saiatik datozkigu, baina etxean bizi proiektuan sustatzen duguna, badago ikerketa bat esaten duguna, Gipuzkoan helduen 80% ez duela bere etxea utzi nahi egoitza batera joateko, eta hemen bultzatzen duguna da, etxean dauden bitartean ere bai
gure gizarte langileen bidez, baina beraien zaintzaile eta familien bidez, gutxienez praktika aktiboak eta osasungarriak izan ditzaten, eta etxean bertan egonik ere, jarduera fisiko minimo bat eta egokitua praktikatu dezaten. Orduan, bueno, hoxe da pixkat estrategiaren laburpena. Eskerrik asko. Bueno, egunon, da neube bai eskerrik asko, batez Rebekari, eta eskerrik asko, iraitzek esan duen guztiarekin bat, eta kontzientzia hartzen lagundu diguzuelako. Batez be, gu ari ginen gauzatxoak egiten, baina ez erabat kontziente osasuna sustatzen ari ginela, edo osasuna ardatzean jartzen genuela, bai? Bi proiektu azaltzera nator, baina badaukate nolabait oinarrian zer ikusia, eta horregatik, abia puntu bat azaltzea interesgarri ikusten dut. Batetik, agintaldi honetan lau zutabetan nahi izan gendun banatu gure gobernantza, edo osatitu gure gobernantza, bata da irekia, Markina Xemein irekia, Markina Xemein denona, Markina Xemein zaintzailea eta Markina Xemein herrikoia. Eta proiektu guztiak lau ardatz hauen inguruan sustatzen doguz, bai? Naiz eta gero proiektu asko batean edo bestean kokatzen doguzan. Porba da, ateran genuen udala hirigintza, ez dakiz zer, zail guzti horietatik kanpo, ez? Beste bizino bat eta ja hirigintza ez da existitzen. Desagertu indot. Nik heldu nintzen da hirigintza ez da existitzen, oin ez dago hirigintzarik, ze hirigintza batzutan parkeak dira eta hezitzailea da, hezkuntza da, hirigintza batzutan da zaintza eta pertsona nagusia, kultura, hirigintzak gauza asko ditu, ezta? Orduan sartu ginen, diru laguntza bat medio, beti horrela aritzen gara askotan, atzeko saurrera, diru laguntza bat heldu zaigu eta horretan hasten gara, udaletatik eta kaleak den onak, den onak. Proiektu bat abiatu gendun, genero ikuspegitik espazioak berraztertzeko eta berrazmatzeko. Azken helburua zan, herrian daukaguzan espazio guztiei erabilera aktiboa ematea, bizigarri egitea, eta ez zentratzea herria herrigunean, baizik eta auzoa eta auzuneetan dauden espazio horiei bizitza emotea. Abia puntua genero ikuspegia zan, baina nik esan nien, betaurreko moreak, eta betaurreko koloretako betaurrekoak, eta betaurreko hezitzaileak, eta betaurreko ingurumenekoak, eta betaurreko, orduan betaurreko asko dira. Orduan, oinarrian konturatu ginen genero ikuspegia eta betaurreko moreekin espazioak aztertzeak zekarrela zaintzari buruz hitz egitea, ze emakumeak tartean zaintza dago, eta zaintzari buruz hitz egiten genuenean umeei buruz, beraz herri hezitzailearen ikuspegia txertatu behar gendun, eta zaintza emakumeak eta zaintza pertsona nagusiak ere bai. Orduan, buelta asko eman genizkion, eta orduan konturatu ginen zaintza erdiguna jartzen genituenean, zaintzaren zutabe handi zirela bai umeak eta bai pertsona nagusiak. Eta gero, udal batean ditugun plan guztiak. Ditugu, ez dakiz eman mila plan gintza, batzorde, eta esan gendu, ez gara hasiko orain ezer asmatzen, zer daukagu. Ditugu, olako erlauntz forma bat eman nahi izan dotzet, eta da, hainbat plan eta batzorde, ezta? Herri hezitzaileen dinamikak. Oinarrian guzti honetan, lehen esan duen bezala, umeak eta nagusiak zaintza. Konturatu ginelako, umeentzako eta nagusientzako ona dena, denontzako da ona. Orduan esan gendu, umeen ikuspegia eta pertsona nagusien ikuspegitik lantzen baditugu espazioak, denontzako izango dira onak. Orduan, herri hezitzaileen dinamikan daukagu hezkuntza foro oso potente bat, nun eragile asko parte hartzen duten. Daukagu aurren eta gaztetxoen foroa edo kontseilua. Bebai, ekarpen izugarri politekin. Ez dute ikusten ondo. Bizikidetza maila daukagu martxan, batez be gazte nerabe, jatorria anitzeko nerabe taldetxo batzuekin, bizikidetzan arazoak ditugulako eta bizikidetza mai bat daukagu martxan, nun eragile pilo batek be hartzen daben parte, besteak beste kirol eragileak, gazte hauen anklajeak direlako, futbol taldea oso importantea dalako.
Gero berdintasun sailan daukagu berdintasun plana, daukagu aniztasun funtzionalara begira ekimenak lantzen dituen beste taldetxo bat, kulturartekotasuna gure herrian oso garrantzitsua, 17% bat jatorri anitzeko herritarrak direlako, guk 20 urte daramatzagu jatorri aniztasun hori hartzen herrian eta lantzen, eta 20 urte hauetan, bai, ibilbidea egin dugu, baina oraindik ez dugu lortu inklusio naturalagoa, eta euskararen ikuspegitik. Orduan, jatorri aniztasun sail berezi bat sortu da agintaldi honetan, eta horretan ari ginen lantzen, kulturartekotasuna eta euskara plangintza bat daukagu, eta talde berezi bat. Eta gero ongizate eta kirol sailetik, kirol batzorde potente bat, baina baita adikzioen prebentziorako plangintza bat. Jode, bueno, orduan hartu genituen guztiak, eta zango duna, hauek guztiak nola? Bueno, da eskola kirola. Heldu zan, eta eskola kiroletik zer pasatu zitzaigun, heldu zitzaigula eskola kiroleko arduradunak, gure herrian eskola kirola kudeatzen dabe guraso elkarteek, eskoletako guraso elkarteek, gehi herriko guraso elkarteak. Oinarri, zoragarria, oinarri, erabat komunitarioa, eure kudeatzen dute, baina 20 urteko ibilbide honetan oso ona eta oso positiboa, azkenan konturatu dira, kirol eskaintza utza kudeatzen ari zirela. Zer eskainuko dugu eta eskaintza izen emateak eta listo. Ez dago urratzik aurrerago. Eta gero lege berriak ezarri dituztenak kirol jardueren inguruan, profesionalizazioaren inguruan, eurentzako oztopo batzuk agertzen hasi ziren. Lehen esan dituan plan guztiak, nahi ditugu jatorri aniztasuna erakarri eta euskaldundu, eta nahi genuen prebentzioa ere landu, eta nahi genituen hainbat gauza. Orduan udalak jarri zaun eskola kiroleko arduradunekin, eskola kirolari buelta bat emango diogu. Orduan, hasi genuen, hasi dugu, ontsa hasi dugulako, ni azaltzeran ator, hasi txiki bi, orain ilusio handiarekin ureztatzen ari garenak, baina ez, emaitza orain fruturik eman ez duenak, Orduan, etorriko naiz urrengo baten, esplikatzera zer eman duen, momentuz fruituak. Orduan, hasi genuen eskola kirolaren plangintza bat egiten, orduan diagnostiko bat behar genuen bebai, zer daukagun eta zer nahi dugun, baina helburuak ziren, genero ikuspegia bere zera guztietan, soilik emakumeak noiz izten duten kirola, zergaitik, neskato emakumeak trans umeak ditugu herrian, eta trans ume hoien kirol jarduerak zelakoak ziren, kultura aniztasuna, 17% esan dut jatorri anistasuneko herritarrak, baina eskola kirolean 5%, horrek zerbait pitatzen du, zalantza barik. Inklusioa, bai, anistasun funtzionaleko umeak baditugu herrian, ez dute praktikatzen, ze pasatzen da, ze eskaintza daukagu. Eta inklusioa baita egoera zaurgarrian dauden umeena. Ez da, zein dan muga. Benetan, mugarik dagoen identifikatu hori guztia ere nahi genuen ikusi. Gero, kirol eskaintza anitza. Gurean futbola, zesta eta pelota. Eta hortaz aparte, kirola aniztasun hori. Eskaintza oso zabala daukagu, baina egia da nahi dugula ekilibrio bat, futbolea eta horiek hor daude, berezkoa daukat eragargarritasun handia, goazen beste kirol mota batzuk be indarrean jartzen. Estrategikotasuna, hau da, eragile guzti horiek, eskola kirolaren baitan bai klubak eta bai eskola kirola federazioa berak, beraien estrategikotasunaz jabetzea. Hau da, egoera zaurgarrian dauden umeen laguntzan duten estrategikotasuna, euskaren normalizazioan da jatorri aniztasun horretan, inklusiorako bide horretan daukaten estrategikotasuna eta daukaten potentzialidade hori beraie jabetzea, balio partekatu batzuk negoziatzea, eta egitura bat berraztertu. Nun gainetik, guzti hoien gainetik, zer egon behar duen, eta ze egitura egon behar duen guzti hori bideratzen. Orduan, eragile asko implikatzen ari gara, edo implikatu ditugu, Kirol klubak, evidentemente, eskola kirola, evidentemente, gizarte zerbitzuak, evidentemente, eskolak beraiek bebai, jakina, besteak beste, zergaitik eskolak. Ez etortzeko bileretara eta entzuteko zuzendariak, ez. Bullying protokoloak martxan jartzen dira eskoletan, eta eskolako atetik aratago zer pasatzen da bullying protokolo hoiekin, ez? Eskola kirolako jardueretan zer pasatzen da bullying protokolo hoiekin. Egoera zaurgarriak emozionalak ditugu gazteak,
Eta ez Markina Xemeinen, irakaslea naiz. Eta azkenengo ikasturtea egin nuena, Markina Xemeinen daukat plaza, 20 ikasleko talde batean 15 laguntza psikologikoan ari ziren. 15 laguntza psikologikoan 20ko talde batean. Arrazoi ezberdinen gaitik, baina zerbait egin behar zan, honi lotuta. Eta ikusten duzue, badagoela grises, eta grises markatu dut, ze hasiera baten ezkendun kontutan hartu, altza burue taldea. Teknologien adikzioa eta telefonoen erabilerak ere, adikzioen planean ere jasota geneukan. Altzaburu taldearen implikazioa erabatekoa. Jarraipen batzorde bat, nun anistasun hori, berdintasuna, jatorri anistasuna eta guzti hori, datu bilketa bat egiten ari gara, kuantitatiboa eta kualitatiboa, eta horretan ari gara. Justo orain ekainean datu bilketa horren emaitzak aurkeztuko ditugu jarraipen batzordean. Datu kuantitatiboak ez dira bakarrik kirol arloari lotutakoak. Galdetegi batzuk pasatu dira eskola edadean daukaten gazte guztien artean, ze guk eskola kirola deitzen dugu, baina ez da eskola kirola, da eskola adinean dauden umeen jarduera fisikoaz ari gara. Ez bakarrik eskola kirolaz da, orduan, sartu dugu, dantza modernoa, euskal dantzak, trapezioa eta oial akrobatikoak, sartu dugu abesbatza. Sartu dugu, abesbatza, sartu ditugu kirol eskaintza eta kultur eskaintza guztia, eta hortaz ari gara, zer egiten dute gure gazteek. Eta datu bilketan eta galdetegitan txertatu ditugu, bai telefono erabilera buruzko galderak, loari buruzko galderak, elikadurari buruzko galderak, bai, eskolara nola joaten diren, kotzez, oinez, bizikletaz edo eskolara bidea. Eta emaitza batzuk, aurkeztuko dizkizuet, bip, hau, ez dakizki ino, bereizi ditugu talde bi, LH bat eta bi eta LH irutik aurrera, guk ez daukagu multikirol, gu ez gara gipuzkoarrak eta ez daukagu marabila hori, orduan, nola futbolari indargitxeago eman, eta orduan LH bat eta bin, datu importantea, 80% gorak praktikatzen du zerbait kirola. Batez ere, euren kabuz asko eta asko. Baina bestelako igeriketak indarra handia dauka, gurean, igeriketa, eta bestelako, ikusten duzue, zenbat kirol praktikatzen diren, edo Markina Xemeindarrek praktikatzen dituztenak. LH bat eta bin, batzuk bertan eskaintzen direlako, edo herritik kanpo. Niretzako emaitzen artean, oso ekilibratuta, gizon eta emakume eskola kirolean, emakume gehiago, gizonezko baino, baina kirolak oso feminizatuak edo maskulinizatuak, beraz, tramparekin. Orduan, trampa hori ere aportu nahi genuen. Gimnasia ritmika dana emakumeak, baina txirrindularitzan dana gizonezkoak. Eta, horren ekilibrio hori bilatzen. LH bat eta bikoi galdetuta, jolasarekin lotutako jardueraren bat egingo zenuten, hau da, kirol disiplina zehatz bat ez dana, 83%, baietz. Buruz, bildatu egin, zezotik, 80%, 81%, baietz. Datu esanguratzua. Eta zergaitik praktikatzen duten kirola, asko hor galdetuta, zergaitik praktikatzen duten kirola lagunekin egoteko ondo pasatzeko. Hau da, ez dago lehiakortasun premina eta nahirik. Bai? Hori desberdintasunak generoaren arabera eta bar. Eta gero, pasatzen bagara, LH irutik batxi bira, ze batxi bira arteko galdetegiak pasatu dira ere ikusteko eskola kirola sasoitik kanpo be zenora bide hartzen duten, ikusten da, badagoela berako joera bat, kirola askok praktikatzen dute, baina kirol disiplinetara lotuta baino, kirol librean ere asko aritzen dira, orduan badago behar bat. Kirola anistasuna handitzen da, zeia gazteek, ondarrura joaten dira, arrauna praktikatzera, Durangora joaten dira, errugbia praktikatzera, beste kirol eskaintza batzuk, herrian ez ditugunak, baina futbola gartzen du, kriston indarra, eta zergaitik praktikatzen duzun kirola galdetuta, azaleratzen dira itzuraren beharrizan, hau da, itzura zaintzearen beharrizana bapatean azaleratzen da, eta lehiakortasuna ere bai, bi faktore
txikien kasuetan agertzen ez zirenak, ezta? Murrizten da asko, bigarren hezkuntzatik aurrera asko murrizten da, galdetuta zergaitik murrizten da, eskaintza ez dituelako asetzen eta horrelako erantzunak, pantailaren erabilerak ere zelako eragina daukan ere baloratzekoa da, eta gero, eskola garraioari buruz ere galdetzen da, eta hori ari gara, hezkuntza forotik, eskolara bidea eta plangintzekin. Gako batzuk ari gara lantzen, hori bigarren hezkuntzan, bideratu nahi dutelako, behar dutelako orientazio zerbitzu baten beharra azaleratu da, adibidez, beraien kabuz zer egin. Tokian tokiko errealitatea da, hori argitu nahi dut, beraz bakoitzak bere eremura eramaten badu ikusi dezala. Helburua da gizartearen aniztasuna islatuta egotea. Zaurgarritasun maila, jatorri aniztasuna, eta hori guztia islatuta egon behar dau. Ezin dute erantzun egiten dute, orokorrean emaitzak dira, 90 egiten dute kirola, eta 3-4 aldiz astean, hau da, zoragarri gaude. Baina nortzuk egiten dute, esaten dut, atzo unaik esan zuen, gizon, zuri, etereoek egiten dute kirola, eta hoiek dira, egiten dutenak eta non daude, haurzaurgarri, jatorri aniztasun eta bestelakoak. Helburua izan behar du gizarte aniztasun hori erreflejatuta egotea. Kirol eskaintza kudeaketa zaratago, ikuspegi hezitzaile sozialen eta inklusibo batetik lantzea eta jarduera fisikoan ardaztuta. Izaera komunitarioa. Etorri zitzaizkugunean eskola kirolako arduradunek euren zalantzak eta ardurak eta behar dugu laguntza eta udalak mesedez laguntzea, guk esan gendun, baina izara komunitario ezin da galdu, orduan, ibili gara, ia urtebi esaten Itxaron. Itxaron, asmatu behar dugu zein dan sistema. Hau da, zein da udalaren lana. Udalaren lana da jartzea tekniko bat eta jazta, venga, horte daukazu, tekniko bat. Eta teknikoa kudeatuko du, eta zuek desagertu, ez. Udalaren lana izango da, arilkatu. Hau da, aria izatea, esan ditugun, zerbitzu eragile guztien artean harremanak lantzeko, bai? Hori izango da, apur bat, eskola kirola. Asko sakonagoa, aste honetan ponentzia aurkeztu dut Gipuzkoako Foru Aldundian, eta uste dut eskegita dagoela, ordu nahi duenak apur bat gehiago sakondu, ponentzia ikusgai dago. Eta gero Zabala plaza. Lehen aipatu duan, kalea denonak horretan, azaleratu zen Zabala plaza berrizteko beharra. Eta gero behan garajeak daude, eta ikusten duzue Zabala plaza. Laua, Hormigoia eta Kitxo. Zabala plaza dago herri gunean. Etxe bizitza zinguratuta, baina alde batean ikastola bat non patio oso txikia daukan, eta gero ondoan zaharren egoitza. Barriztu egin behar dugu, orduan egin dugu parte hartze prozesu bat, ze helbururekin. Hor, egingo duguna, proiektu lotutako oinarrizko irizpideak negoziatzeko, adosteko herritarrekin batera. Udalak ez da parte hartu, udala ez da sartu ere egin, udalak eman du azken momentuan bere iritzia. Orduan, ardatzak izan dira, lagunkoia talde motorra oso potentea daukagulako herrian, eta lagunkoiak laguntzen digu proiektu guztietan. Eta gero umeen kontseiluak. Umeen kontseiluan landu dute autonomia eta segurtasuna, aisialdirako espazioak, hirirako eskubidea eta bizikidetza, mugikortasun eredua. Umeak etorri zitzaizkigun lehenengo saioan esaten. Aurreko agintaldian jarri ziren ez dakizen bat kartel herrian, jolastea debekatuta. Eta mesedez horrekin amaitu egin behar da. Ez da erreza, ze gero dituzu bizilagunak. Eta bizilagune gure, ikuspegi ez dute partekatzen. Eta gero, Markina Semen kaleak denonaken landu gendun jatorri aniztasuneko emakumeekin, landu gendun irisgarritasuna espazio aktiboak, seguruak, trafikoaren babesa, ongizatea, mugikortasuna, erreprodukzio lana eta elkarbizitza espazioi begiratuta. Orduan landu dugu Zabala plaza bai bizilagunekin, baina baita zaharren egoitzako erabiltzaileekin egin dira saio bereziak, ze asko erabiltzen dute plaza hori, ostegunetan, batez be azoka egunetan ateratzen dituzte zaharren egoitzatik eta plaza horretan jartzen dira. Eta hor daukazue, umeen kontseiluak landu zuen zuaitza, oso polita, eta hor daukazue, Markina Semen lagunkoia talde motorra bertan egin genuen olako saio bat, bai? Orduan, saio ezberdinak egin dira,
oinarrizko irizpide batzuk adostu dira, oinarrizko irizpide horiek eraman dira bizilagunengana. Oinarrizko irizpide horietan zer txertatu dugu parke osasungarria. Zergaitik, lagunkoia taldeak esan zigun, parke osasungarri bat daukagu herrian, bidegorri baten amaieran, nahiko aparte, baina erabilera izugarria daukana. Benetan izugarria, Markina Xemeingo variantetik pasatzen zarienean, albo batean geratzen da, beti ikusiko duzu batan bat parke osasungarrian zer egiten. Eta orduan eskatzen ziguten herrian beste txokoren bat, igual gune eskuragarriago batean. Hori eraman genuen, esan du, hau, parke aproposa da, Zabala plaza erdian dago, eta parke aproposa. Eta umeek eskatu zuten ere horrelako gauza bat. Ze lagunkoiak esan zuen, parke osasungarri bat behar dugu, umeen inguruan, behar dugu, nahi dugu. Lobak zaintzen ditugun bitartean, zelan jarrita egon behar garen bankuetan, nahi dugu, makina batzu, umeak parkean dauden bitartean gu ere lantzeko. Iruditu zitzagun marabila bat. Eta marabila hori eraman genuen, eraman zuten bai umeen kontseilukoek, bai lagunkoiak eraman zuen, proposamen bardina, eta bizilagunek esan zioten, nanai dela Txina. Ez zutela nahi, zarata suposatuko zuelako, ez dute jenderik nahi, ez dute umeak ikusi ere egin nahi, izan da oso gogorra prozesua, hori esan behar dizuet. Momentu batean, saio batera, eraman genituen umeak ere etorri ziren saiora, eta integratu genituen umeak gainerako helduekin batera, hau da, zoragarria, umeek ikusi zutena, gure iritzia ere balio du, eta gure iritzia helduen iritziaren mailan jartzen da. Beraien balorazioa izugarri ona izan zen, naiz eta guk saio horretatik urten gendun, nien nintzen egon, ze politikoak ez egote erabaki gendun, baina teknikoak deitu zidan saioa eta gero, oso arduratuta. Ze umei eman zitzaien fidagarritasuna eta zilegitasuna izan zen, 0 azpitik. Baina ala ere umeek oso pozik irten ziren zera horretatik. Eta, orduan, ze estrategia erabili dugu? Adituaren estrategia, el argumento de autoridad. Argumento de autoridad zer da? Parke osasungarria jarriko dugu. Jarriko dugu, ze udalak ordainduko du plaza. Naiz eta bizilagunek boskatu duten ezetz. Baina nik nola konbentzituko ditute bizilagunek, dator orain alkatea, y por sus narices jarriko du eza parke osasungarria. Pues argumento de autoridad. Medikuarekin hitz egin genuen, eta etorri zaitez ona, eta kontatu bizilagunei ze ona den eta ze erabilera eukiko duen parke honek, eta bar. Eta, konbentzitu ditugu, ez daki, datorren azan daukagu beraiekin, ja, behin betiko bilera. Baina, hor zentzuan, interesgarria da, ikuspegi politikoa guretzat importantea da guretzako, baina herritarrek ez desaten ikusi gu gatozela hori implementatzen, ez bada, aditu batzuk daudela atzetik esaten dutena osasunean hirigintzak ze inpakto izan dezakeen, ez? Eta umeek bebai, umeek eskatu zuten adiez, kolumpiorik ez, baina bai jolaserako aukera ematen zuten mobiliarioa. Osa, nahi zuten, jarri zerbait, jolaserako aukera ematen duguna. Ez dugu behar kolumpiorik, ez dute behar kolumpiorik. Behar dute jolasa. Behar dute jolaserako debekurik ez, eta jolasteko aukera ematen dien espazioak. Hasi gara ja, ekintza batzuk implementatzen, naiz eta oraindik plan guzti hauek ez amaitu, bata da mugikorren arnasguneak izendatu ditugu parkeak, eta umeen guneak, eta ja jarri ditugu aste honetan adiez plakak jarri dira, umeak dauden guneetan eta kirol instalazioetan eta mugikorren arnasguneak, altzaburuerekin batera, jolasesi programa ate irekiak dituzte aste honetan, apuntatu dira pilo bat ume, jolasesi programen ate irekietara. Beste ekimen bat, Hezkuntza Forotik eta guzti honekin lotura daukana da, aisialdi eskaintza bateratua, hau da, eskola kirolak egiten zuen eskaintza. Futbol taldeak maiatzaren hasieran ja bidali zuen izen ematea. Ez, erabaki genuen kena dana doala batera. Hau da, futbolari atzetik, eta adal bada futbolak
atzetik. Eta orduan, lehenengo eskaintza bateratu batean, pasatu zaie gurasoei herrian dagoen kultur eta kirol eta jarduera fizikoko eskaintza guztia. Eta ordutegiak zehaztuta eta talde guztiak koordinatuta, ez apaltzeko besteena. Hau da, Euskal Dantzak LH bateko taldeak, ez apaltzea, igeriketa. Eta orduan aukera ematea ume guztiei. Ari gara, diru laguntzak aztertzen, egoera zaurgarrian dauden umentzako, diru laguntza araudia zehazten. Eskolara bidea lantzen ari gara, eta ja ari gara amuxu eta gurgunea jarri ditugu eskola inguruak seguruago izateko, eta gero eskola seguru panfleto batzuk landu ditugu familiekin, saiatzeko kotzea ez erabiltzen. Eta hori eskolekin lanketa berezia eta udaltzaingoa superimplikatuta. Eskubaloiko kantxa, behitu ze tontakeria, baina eskubaloiko kantza handitzeak pintura ziztrin batekin lortu dugu. Eskubaloiko taldean, herrian jarraipen bat izatea, kadete mailatik aurrera dena emakumeak, oso feminizatutako kirola. Herritik kanpora joeten ziren, azkenan lagatzen zuten kirola, eta orduan bakarrik zan pintatzea marra handiagoak kiroldegian. Inori ordura arte okurritu ezitzaiona, ikuspegi betaurrekoa jantzi barik zituztelako, klaro. Eta, parke osasungarriak, lehen esan dudan bezala, parke osasungarriak umeen parketik gertu jartzea. Ondo egindakoak, aurrentzako eta nagusientzako denontzat da ona. Eta filosofia horrekin edonora. Espazio aktiboak sustatu behar ditugu, bizigarriak, zaintzaileak, inklusiboak eta hezitzaileak, eta ikuspegi guzti hori aplikatu. Eta gatazkak zuzentzeko aliantzak topatu behar dira, ordezkari politikotatik urrun. Mediku, hezitzaile, teknikari, aditu, hoien argumentoak, adibidetxo bat. Jasotzen ditugu herrian, ez dakizu ezen bat eskaera, zuhaitzak mozteko. Moztu zuhaitzaz ez dut ikusten, tapatzen dit lehioa. Orduan, erantzuna esan beharrean ez dugu moztuko edo podatuko dizugu edo aurreko agintaldian egiten zena esan moztu eta listo, guk bidaltzen diegu karta bat, zuhaitzek hirigunetan daukaten onura aldaketa klimatikoa, babes klimatikorako guneak eta guzti horien onurak zerrendatuta, aditu ikerketak aipatuta, hau da, argumento de autoridad. Eta bidaltzen diegu gutuna. Eta ia da, denen erantzuna da, arrazoia daukazu, oso ondo, eskertzen dutzu, azalpen guzti hauek. Listo. Eta gero, txarto egindakoak edo zailtasunak, sinesgarritasun gutxi umei, ze sinesgarritasun gutxi ematen digu, eta ze egi borobil esaten dituzten, herritarren parte hartzea orokorrean txikia da, olako prozesuak beti dira txikiak, eta komunitatean egiteko ohitura eta kultura falta, nork bere interesei. Hau da, zuhaitzak nire biztak tapatzen ditu. Edo, parke osasungarriak, makinak klik-klik-klik egiten dute. Eta zarata hori niretzera sartzen da. Makinari 3-en-1 botako diogu eta ez da ezer pasatzen. Baina esan nahi du, bakoitzak bere zilborrari begiratzen diola. Eta... Eskerrik asko a todo el mundo, eskerrik asko Rebeca por haberme invitado aquí y también daros las gracias sobre todo el trabajo que se está haciendo desde Bildu para pedir los mejores cuidados paliativos en Euskadi, que eso se agradece un montón desde donde estamos. Yo soy Naomi, soy enfermera, no soy experta en nada, pero sí es verdad que llevo muchos años muy conectado con el tema de los cuidados paliativos y que tenemos derecho, no es un privilegio, es un derecho y en este país, en Euskadi, no se está garantizado por mucho que las personas están diciendo que está garantizado y creo que sobre la semana que llevamos que es importante que esto se queda, y creo que si empezamos a preguntar a nuestros vecinos y vecinas cómo han vivido situaciones de cuidados paliativos, se puede empezar a recoger muchísimas narrativas de donde no está garantizado los cuidados paliativos, ni en los niños, ni en los adultos, ni en las personas mayores. Entonces, no vengo aquí para reivindicar un poco esto, pero que como estamos muy emocionalmente conectados con esto ahora mismo, y agradecemos mucho el trabajo de este partido. Entonces, Rebeca me ha pedido venir a hablar un poco de las comunidades compasivas, de las compassionate communities. Obviamente yo no soy de aquí, Barkatu, es mi bucket list, voy a aprenderlo antes de morir, espero que no me muero hoy porque no me ha dado tiempo, pero sí es una de mis asignaturas pendientes y
menos contigo, Karma, que yo llevo aquí viviendo desde hace 27 años. Entonces, por lo tanto, no tengo ninguna excusa ni nada, ¿no? Entonces, bueno, así que, bueno, yo soy enfermera y llevo mucho tiempo en diferentes ámbitos, ¿no? En la asistencia, asistencial, en residentes, en hospitales, en diferentes partes del mundo, ¿no? Y hay una cosa que hay un denominador en común. Cuando las personas que tienen enfermedad avanzada o que tienen una enfermedad o que están en situación de dependencia, su entorno y su familia están dados desde alta y llegan a sus casas o llegan a sus lugares o llegan a una situación de calle, porque viven en la calle, ¿quién les cuida? ¿Quién les acompaña? ¿No? Entonces, eso es algo que desde hace muchos años, y miro a Maider porque desde hace muchos años le conozco a Maider, estoy muy agradecida a Maider también porque nos han acompañado también en estos procesos, es decir, cómo podemos mejorar la comunidad, ¿no? Entonces, desde hace unos años, bueno, en el año 2000, Karen Armstrong, he intentado traducir algunas cosas en euskera para sentirme mejor, mi conciencia. Entonces, lo que habla Karen Armstrong cuando habla de la compasión, ¿no? Porque yo creo que aquí en España y luego en el País Vasco, cuando yo empecé a trabajar en esto, claro, una irlandesa que no habla euskera, que trabaja por una fundación que se llama la Fundación Doble Sonrisa, que está hablando de comunidades compasivas, te juro, la gente me decía, ¿tú de dónde has venido? ¿Has venido del Opus? Y fue así. Entonces, eso es como yo empecé el trabajo comunitario en el municipio donde yo estoy trabajando. Pero cuando realmente pensamos en la compasión como un valor, cuando realmente pensamos en la compasión, que algo que nos interpela desde la que es destructivo, es incómodo, no estamos de acuerdo, no está bien. Cuando se ha hablado mucho en la mañana de la injusticia social, la compasión está ligada con injusticia social, ¿no? Entonces, cuando se habla de las compassionate communities se entiende muy bien. Aquí la compasión da hasta miedo, porque las personas sienten que estamos hablando de algo religioso, cuando no tiene nada que ver. Entonces, y la gente piensa que estamos hablando de la lástima, cuando no tiene nada que ver, ¿no? Si entendemos que la compasión es la empatía en acción, yo veo que estás sufriendo, yo veo que estás pasando fatal, y hay algo dentro de mí que digo, no voy a salir huyendo de tu sufrimiento, no voy a dar la vuelta y decir, ay, no sé qué voy a decir, qué voy a hacer, mejor que no me acerque, ¿no? Pero me voy a acercarme porque siento lo que estás sufriendo y digo, no vale en que solo lo puedes sentir, pero ¿qué puedo hacer para acompañarte en este sentimiento de sufrimiento que tienes desde tu lugar, no desde lo que yo siento que es mejor para ti, ¿no? Entonces, eso cobra mucho sentido cuando estamos hablando de las personas que llegan a un momento de enfermedad avanzada, ¿no? Es como que la enfermedad toca la puerta y entra es como un terremoto que entra en la casa, la familia no sabe qué hacer, la persona está hecho polvo, todo el mundo está hecho polvo y se entra como una tormenta lleno de preguntas, lleno de preocupaciones, lleno de emociones que no sabemos muy bien cómo gestionar, ¿no? Entonces, cuando Alan Kelleher, bueno, esto es del NHS, el National Health Service, pero bueno, se puede ver en muchos otros, ¿no?, países, es un poco más o menos lo mismo. Cuando preguntamos, ayer estaban Irán a la tarde dando una charla, les pregunté, ¿dónde pasáis la vida? ¿No? ¿Dónde pasáis la vida? Pues se ha hablado hoy en la mañana, ¿dónde pasamos la vida? Pasamos la vida en nuestra comunidad, en la calle, paseando, en el bar, jugando cartas, en la frutería, en la panadería, en el museo, en el teatro, en el cine. Es donde pasamos nuestra vida. ¿Cuánto del tiempo de nuestra vida pasamos con nuestra atención primaria o los servicios sociales? Poquito. Cuando luego ya va entrando situaciones complejas en nuestras vidas, que en relaciones con la enfermedad, sí empezamos a pasar más tiempo con nuestros servicios de salud, que sea la especialista, que sea atención primaria, que sea lo que sea, y con nuestros servicios sociales. Pero sigue siendo una minoría de tiempo. Sigue siendo entre 5 y 8% de nuestro tiempo. El resto del tiempo que estamos haciendo, seguimos queriendo estar en nuestras vidas, aunque tenemos una enfermedad, ¿no? Entonces, Alan Kelleher, un sociólogo, él hablaba mucho y decía que la compasión en la comunidad en torno a los cuidados paliativos, en torno a la enfermedad avanzada, tenían sentido porque las personas que tienen enfermedad avanzada, sus familias y el entorno, se merecen ser felices.
tienen derecho a ser felices. Y no se habla de la muerte en la sociedad, no se habla de cómo podemos cuidarnos. Se habla, él lo describe muy bien y siempre lo digo lo mismo porque me parece súper descriptivo. Dice, cuando estamos creciendo y cuando estamos avanzando, ¿no? Habla de tabaco, alcohol, vas en la bici, ponte el casco, porque si no te caes te puedes hacer una avería. Pero nadie habla de que cuando el enfermo llega a tu puerta, cómo vas a afrontar, cómo vas a tener herramientas de afrontación, de afrontar las dificultades que pueden ocurrir, cómo como comunidad podemos ir acompañándonos mutuamente para seguir asegurando que las personas pueden estar en el entorno que eligen el máximo tiempo posible, ¿no? ¿Cuántas veces las personas se van a la residencia porque son autónomas, pero viven solas y tienen mucho miedo? Y vivo en un bloque de 14 vecinos. Y que no sabemos cómo acompañar esto, es que me parece terrible. Lo que haríamos el sistema si volvemos a buscar, ver cómo podemos desarrollar bloques compasivos, barrios compasivos, ni siquiera ciudades ya, ni municipios, el mismo bloque donde yo identifico que hay personas que están en situación de dependencia, y no solo hablo de personas mayores, es muy importante porque todo el mundo piensa en cuidados paliativos mayores. Gracias por esta terrible cosa que ha pasado esta semana, que se habla de los niños también se mueren. También los niños nacen con grandes discapacidades, con enfermedades neurodegenerativas grandes. ¿Cuántas mujeres están cuidando a sus hijos con 80 años, sus hijos con 60? ¿No? Que estamos hablando de cuidados paliativos en su globalidad, ¿no? Desde que hay un diagnóstico. Y no hay un trabajo de prevención. Y por eso Alan Kelleher y Julian Abel en 2012 empiezan a hablar de que hay que construir comunidades compasivas en torno a las situaciones de cuidados paliativos. También tiene mucho sentido, porque si somos comunidades que sabemos acompañar mejor a las personas en lo que se suele decir la antesala de la muerte, aunque sea años, meses, días o horas, estamos en la vida, pero es la antesala de la muerte. Y es un momento de muchísima angustia. Si somos comunidades capaces de acompañar a estas personas y sus entornos, nuestras familias, nuestros vecinos, desde todos los lugares, somos personas más capacitadas de acompañar a otros en otros momentos difíciles de las vidas, ¿no? Entonces sí tiene sentido, como dice un médico, bueno, no sé dónde está ahora en el mundo, pero Emilio Herrera decía, beginning from the end, ¿no? Empezamos por el final y vamos a construir desde ahí, ¿no? En 2013 se crea el Public Health Palliative Care Institute para empezar a hablar sobre las políticas públicas sobre la muerte, sobre death and dying, sobre cómo morimos, cómo vivimos, ¿no? Entonces, cuando ellos hablan, tenían como diferentes bloques, pero aquí que tiene mucho sentido era cómo promover, ¿no? movimientos de ciudadanía, ¿no? Para mejorar las conexiones comunitarias y redes. Cómo mejorar la salud. En inglés es muy bonito, yo no sé cómo traducirlo en castellano y euskera. Death literacy, grief literacy. Vamos a hablar de la muerte, vamos a hablar del duelo, vamos a ponerlo encima de la mesa en las comunidades, vamos a sentir que tenemos espacios para hablar de eso. En 2021 se ha hecho un artículo de Canadá, Grief Literacy, a Call for Compassionate Communities. En 2022 el Lancet Commission, que es una comisión muy importante dentro de lo que es la salud, hacen un informe que se llama trayendo el valor a la muerte, bringing value to death. Vamos a volver a traer la muerte a la mesa. La muerte tiene un valor, tiene muchísimo valor. Habla de que hay que promocionar comunidades compasivas, la compasión y la conectividad. Que cómo podemos abordar la soledad, el loneliness, ¿no? Soledad no deseada, como consecuencia de años de cuidados, de duelo, de sociedades que no saben cómo abordar el duelo. ¿Cómo podemos abordar la soledad no deseada desde ahí? ¿Cómo cuidar los que cuidan? En este país, más o menos, ¿no? Que tienes 5 días para cuidados y 2 días para alguien, ¿no? Pero tienes muchísimas semanas que está muy bien. Yo era de la época que tenía 2 días, 3 días para el hombre para cuando nace un niño, ¿no? Ahora, ¿cómo ha mejorado esto? Hemos puesto valor ahí, pero no estamos poniendo valor en la muerte, porque no es productivo la muerte, porque cuando enfermamos, un poco lo que decíais a la mañana, cuando enfermamos ya no somos productivos, ya no ofrecemos nada, ¿no? Supuestamente. Y
muy importante de las comunidades compasivas es promover y influir en las políticas públicas. Eso es algo muy fundamental. No se puede quedar en el sensibilizar, qué bonito, y no influir en las políticas públicas. Eso es lo que quieren hacer las comunidades compasivas. Entonces, bueno, ese movimiento empezó a nivel internacional en Kerala, en la India, en un proyecto, lo llaman No One Dies Alone, de un médico que se sentía desbordado, no sabía cómo abordar todo el tema de cuidados paliativos, imagínate en la India. Y luego ya se empieza a nivel internacional en diferentes países como Irlanda, como Francia, como Canadá, como bueno, ya hay muchísimo. En Euskadi, ¿cuándo llega? En 2015 más o menos. Entonces, ahora mismo, los que estamos dentro de la red de comunidades compasivas es en Victoria Vivir con Voz Propia, Getxo Zurekin, que somos nosotros, Julio Gómez con Santurce, con el Ayuntamiento con San Juan Dios y Santurce, el Ayuntamiento de Santurce, Zara Uchari Sanchaileak, Sain Bici El Cartea de Orio, Bidasoa Zurekin, y luego he puesto como nombres Bilbao, Lekeitio, Guernica, Araba Rural, Durango, Tolosa, Galdácano. He puesto ahí las palabras porque, claro, ahora mismo no hay una política pública para las comunidades compasivas. Cada uno estamos haciendo como podamos. Cada uno nos organizamos como podamos. Entonces, no hay una, por ejemplo, a nivel institucional, pues en Sopelana creo que el ayuntamiento les apoyó un poco con algunas acciones. Te estoy mirando porque no sé si me da bien, ¿no? Tengo tiempo. Con las instituciones, nosotros con la institución no tenemos tenemos relación, buena relación, que somos majas y todo lo que quieras, pero no hay, ¿no? Como dice alguien el otro día, Naomi Getxo Zurekin is a beautiful story, pero está en riesgo de extinción porque no hay una relación institucional, ¿no? Bidasoa Zurekin quizás era nosotros empezamos en 2016, 2015 Vivir con Voz Propia, Santurce con Julio Gómez, que ellos sí trabajan con el ayuntamiento en 2016, Bidasoa Zurekin 2019, que tiene esto bastante interesante porque era un proyecto I+D de Osakidecha con los dos ayuntamientos, pero ahora está empezando a fallar un poco, creo, con lo que se imaginaba lo que iba a ser. Ahora, bueno, las promesas, bueno, se quedan lo que se queda, ¿no? Luego Zara Uxier Sanchaileak son dos médicos, pero bueno, es un poco Bedegin, que los que son de Donosti conocen Bedegin, que es una asociación muy importante en Guipúzcoa en relación al duelo, y ellos trabajan con el Ayuntamiento de Donosti para crear diferentes espacios, ¿no? Pero lo que quiero decir con esto es que cada uno estamos haciendo como podamos, ¿no? Entonces, no hay unas políticas públicas apostando para esto como un valor, ¿no? En la sociedad. Entonces, ahora que voy a explicar un poco cómo nosotros lo hemos hecho. Nosotros, claro, yo soy enfermera, claro, el problema es que con la comunitaria, y esos son los retos, creo. Yo soy enfermera, yo no tengo ni idea cómo hablar con las instituciones públicas. Yo no tengo ni idea cómo hacer subvenciones, yo no tengo ni idea de cómo, cuando me hablan de convenios, no tengo ni idea de lo que estoy hablando. Y tampoco tengo tiempo. Porque lo comunitario es muy difícil. Trabajar la comunitaria es súper difícil. Necesita muchísimas horas, necesita mucha dedicación y necesita mucho tiempo. Entonces, si no tienes como la pública que te ayuda a hacer la conexión y saber qué diálogos tienes que tener para poder avanzar, es muy fácil que te quedas en un proyecto bonita que se queda ahí y la gente dice, ay, qué majas son estas, ¿no? Pero bueno. Entonces, nosotros en Getxo tuvo suerte porque al principio del proyecto yo soy muy de tarea hacer y yo pensaba que yo sabía lo que la gente necesitaba, porque soy muy enfermera. Hasta que alguien me paró en los pies y dice que para allá, si empiezas por ahí, olvídate. Yo no tenía ni idea de salud pública, ahora me apasiona. Y dice, empieza a escuchar a la gente, pero empieza a ir a los sitios. Entonces empezamos a ir andando por el pueblo hablando con la gente. Hablamos con todo el mundo. El cementerio, el funeraria, el herboristería, el médico, la cuidadora, la persona enferma, lo que sea. Hablamos con todo el mundo que estaba dentro de lo que es este ecosistema de cuidados, ¿no? Porque decir que, para bajar, para entender qué es lo que estaba operando en este municipio, qué metanarrativas estaba operando, qué está operando que la gente no quiere decir, pero está operando. Entonces, para entender lo que decíais a la mañana, hay que entender dónde estamos, pero hay que entenderlo desde las entrañas, no desde el narrativa superficial que se oye el comentario en no sé dónde. Porque es verdad que hay muchas personas que nos han llegado a decir que los informes están llenos de lo superficial. No se baja las entrañas de los problemas. Entonces nosotros en y algo que yo no tenía presente, ¿no? Que es un proceso que se ha conectado mucho más con los valores y mucho más con la cultura
de lo que yo hubiera imaginado. Porque lo que vale en no sé dónde no va a valer en Guecho, lo que vale en Algorta no vale en Romo, lo que vale en Romo no vale en Las Arenas. Entonces, cada lugar tiene sus características y culturales y valores, ¿no? Y creencias. Entonces, esta manera de que nosotros hemos trabajado, lo que nos ha ayudado mucho es llegar a las entrañas y con la comunidad, y cuando hablo de la comunidad yo hablo de todos los niveles, ¿no? Hablo de la parte de la ciudadanía, hablo de las asociaciones, hablo de lo pequeño y grande comercio, ¿no? Hablo de empresas más grandes, hablo de las instituciones y hablo de las regulaciones que están en la comunidad. Muchas veces no tomamos en cuenta las regulaciones, sobre todo nosotros que somos nadie, ¿no? No somos institución ni nadie, ¿no? Olvidamos que las regulaciones son importantes en cuando queremos crear algo, ¿no? Entonces, eso lo que nos hace es vamos escuchando, es un poco lo que hablaba la mañana, ¿no? Nuestra forma de trabajar ha sido ir creando espacios de contraste. Bueno, el mapeo está muy de moda, ¿no? ¿Cómo mapeamos? Pero hay que ir a las entrañas del mapeo, porque no, Cáritas existe, muy bien, pero ¿qué hace Cáritas? ¿Cómo nosotros que queremos construir esos espacios, cómo podemos conectar con vosotros? Porque muchas veces el mapeo se queda en el mapeo, cada uno está en su isla haciendo cosas, ¿cómo podemos unirnos todos y decir, vale, tú haces esto, yo hago esto, ¿cómo podemos encontrar espacios de denominador común para paliar las necesidades que estamos escuchando? Un ejemplo de esto es las mujeres migradas en Guecho están, no sé si es el porcentaje mayor en, no sé, el país, donde más mujeres migradas están acompañando a personas dependientes. ¿Qué formación tienen esas personas? Ninguna. Porque no, estoy hablando ya hace años, ¿eh? Entonces decimos, venga, conectamos con vosotros, damos formación gratis a estas personas que están sin papeles y que luego, si de repente aparece una familia que necesita un apoyo, pues sabemos que esas maravillosas personas existen, se hace como un Tinder y que luego con ese Tinder les cuidemos, que no están ya, venga, ahí vas, no, os cuidemos y luego entráis en todo lo que es las actividades que ofrece la comunidad compasiva, ¿no? Entonces, bueno, los espacios de interpretación colectiva, ¿no? Esos espacios de contraste que puede ser como vamos a reunir a la gente y decir, vale, es lo que estamos escuchando, esas metanarrativas, lo que nos está viniendo a las entrañas, pero también hicimos una obra de teatro muy bonito, un grupo desconocido, es decir, con unos actores profesionales y luego con 10 voces que nos han decidido, porque vamos a mostrar los perfiles de las personas que estamos hablando, todos los perfiles, y cómo luego la comunidad, dar las gracias primero a la comunidad a través de esta obra y luego escucharles cómo estáis viviendo la muerte, cómo estáis viviendo el duelo, cómo estáis viviendo las cosas. Y luego esto lo que nos ayuda es crear este cartel de experimentación, ¿no? Cuando hablamos de políticas de innovación social, pues las comunidades compasivas es las políticas de innovación social. ¿Por qué? Porque podemos crear con la comunidad actividades con la comunidad, para la comunidad y desde la comunidad, acciones que pueden tener sentido. Y una de las primeras cosas que co-creamos fue porque la narrativa común era, y la cita exacta era esta, pero era como algo que decía mucha gente, necesitamos como un coordinador de gremios, como cuando haces una obra que entra la coordinadora de gremios para coordinar el fontanero, el albañil, el carpintero, no sé qué. Entonces, eso es lo que necesitamos. Entonces, en comunidad co-creamos la figura del locarriá. Estoy hablando ya hace años, porque ahora se está escuchando mucho de los conectores comunitarios. Entonces, co-creamos lo que iba a ser un locarriá. ¿Cómo sería un locarriá en el municipio de Guecho? Y lo co-creamos en mi figura. Entonces, desde 2018 que co-creamos esta figura, hasta ahora hemos hecho la evaluación evolutiva de cómo ha sido el impacto de una comunidad compasiva y como esas nuevas figuras que ahora se está hablando mucho, qué impacto puede tener los sabis y las saras de los municipios en la vida de las personas, ¿no? Hablan de cosas como sin el locarriá no sería posible, las personas se sienten realmente escuchadas y consiguen involucrar a todos los agentes. Luego hablan de qué es lo importante para las personas, la comunidad, ser parte de una comunidad compasiva. La capacitación de la comunidad y el sentido de pertenencia, que les he hablado la mañana, promueve la acción comunitaria, ¿no? Entonces, en este tiempo, yo soy la única persona que trabaja en la comunidad compasiva de Guecho y no trabajo jornada completa. Pero hemos conseguido crear un montón de cosas con la comunidad. Tenemos personas conectadas, que son conectores comunitarias, trabajan en Guecho Surekin. Yo pensaba que eran jubilados, voluntarios. Ellos dicen que no son jubilados y son voluntarios, pero ellos dicen que ellos trabajan conmigo y el día 1 de mes le pagan el Estado y bastante bien además. Eso es su frase. Me emociona y todo porque me parece que una nueva mirada de conectar con las personas desde el compromiso.
Y entonces, bueno, para resumir, actividades que hacemos, no voy a decir todos porque no da tiempo, pero café en compañía, lunes a la mañana 10:30. ¿Por qué? Porque el fin de semana es horrible. Entonces, saber que yo me tengo que levantar, esas son frases de ellas, yo me tengo que levantar para llegar ahí a las 10:30, me activo para la semana, me da sentido a mi vida. Empezamos con 3 personas, ahora tenemos 2 grupos de más de 60 personas. Death Cafés, bueno, los Death Cafés creo que ya todos los conocéis, empezamos en 2016 y ahora hay más de 30 municipios celebrando los Death Cafés en el País Vasco. Talleres para la comunidad, obra de teatro, luego grupos de duelo, ha sido muy interesante porque la carencia en que no había nada para acompañar el duelo en los municipios. Si no tienes dinero para ir al psicólogo o no vas a salud mental, pero duelo, hay que ir a salud mental, hay que usar los recursos de salud mental. Bueno, creo que no, porque el duelo no es una enfermedad. Pero en cuanto me voy al médico de familia, digo que estoy 6 meses después, estoy hecho polvo y cada vez estoy peor, estoy con angustia que te mueres, un antidepresivo, a ver si te va bien, porque no es normal, 6 meses, vamos. Claro, pero he vivido con una persona hace 50 años, era el amor de mi vida y... Entonces, ¿en 6 meses me va a dar tiempo a dar la vuelta a esto? Pues no. Entonces, ¿qué necesitamos? Sostén comunitario, de verdad. Este año, 2024-2025, 5 grupos de ayuda mutua de duelo. Es un montón en un municipio, liderado por los conectores comunitarios, formados. Pero los conectores comunitarios, de esas personas, lo que he dicho antes, que al día 1 de mes cobran, ¿no? Luego, ya está, vale. No, estoy en la última, vale. Y luego... todo esto y luego un proyecto muy bonito que se detectamos por la Galea, vivimos en un municipio donde hay unos alcantilados, empezamos en 2021 el proyecto Prevención Comunitaria de la Conducta Suicida, un proyecto muy bonito, SURT, alerta, y también, bueno, es otro proyecto que creamos. Entonces, bueno, yo creo que aquí hay diferentes, bueno, eso es lo que, como un impacto del café en compañía, esas mujeres no se conocían y luego ya se empiezan a hacer el vermú del sábado, un último jueves del mes una comida, hay un grupo de WhatsApp de 70 personas, se autocuidan, se cuidan, hay algún hombre, son escasas, pero estamos intentando rescatar más. La gente joven quiere hablar de la muerte, un Death Café de la gente joven, sostenido desde las personas jóvenes. Y luego tenemos un grupo de ELA municipal, porque muchas veces las personas con ELA les cuesta ir a Bilbao, entonces con ADELA organizamos grupos municipales y luego aquí para visibilizar la muerte y visibilizar el duelo, el 30 de diciembre para cerrar el año con la gente que tiene unos duelos que necesitan sentirse arropado, pues en el Puerto Viejo hacemos un acto comunitario para cuidarles. Y como dice la pregunta del gran panda, ¿el viaje o el destino? Y dice, en la compañía. Si no tenemos compañía, no tenemos nada. Yo también, si no os habéis enterado esta semana, somos de la plataforma echamosdemenos.org. Vamos a seguir luchando por los cuidados paliativos, vamos a seguir priorizando los cuidados paliativos hasta que se entiende que los cuidados paliativos no son un privilegio, son un derecho. Eskerrik asko.